Etxeko sentiarazi nautela, beraiek, oso disiplina handiko jentea izan da, eta esango nuke batez ere freskotasuna eta lanerako gogoa. Aridu emanaldirako prestatutako poemak nolabait euriaren eta dantzaren loturan hitza sartzeko asmoa betena izan dute, ezta? Batuta utzi gintuzten, eta eman ziguten halako itxaropen bat. Euskal pizkundeak badu jarraipena, arlo askotan, baina dantzarenean ere bai. Eskerrik asko, Oinkari. Eta, ni oso gustora nago Oinkari dantza taldekoekin lan egiten, eta niretako oso importantea da horrelako dantzariekin lan egitea. Sobre todo la profesionalidad, ¿no? Para gente que tiene que estar con sus trabajos y sus estudios y sus cosas, verles trabajar de la manera que lo hicieron es algo que para mí merece todos mis respetos. Eta halako DVD bat ere argitaratu genuen, Infernuko Euspoa izenekoa, pasadan urtean argitaratu zanura, eta orain, ea sorte hona dutan Aridu izeneko proiektu honekin. Aupa Oinkari!